Que merkatu garden honetan ba saltzetik aparte egiten du eskaini prezio gustu baten kasuntan gazta, ardi gazta eta untetago gazta eta baita ere gazta setua. Apur bat aldarrekatuz ere ba gazta esne bardinarekin gauza gehiago egin duzela gazta baina ez da tendentzia dugu dana gazta egiten dena. Aldarrekapen nagusia da momentu honetan ardi sektorean Idiazabal gaztaren inguruan badauze azkeneko irutetan sobereakinak binduta asko eta horrek eragiten duena da ba, naiz da soketan eta ba, saltzen dan eta bar, ba, bueno, soberakin hori, ba, jentek atara ezinika, eta planteatzen da formulazio bakarra, soluzio bide bakarra da esportatzea. Ez, ba, guretzako esportatze hori alde batetik kontra, ez deko kontraizio izugarria da, esportatu behar hemen ez garen kapaz, hainbeste jendea produzitzeko, baina are larriago egintzen ziakuna da esportatzea 11 eurotara kanpora gazta hori, eta hemen bertako konsumitzailei ba, 18 eurotara eukitzea. Gure ustez hori ez da soluzio bidea, eta alde batetik, pentsatzen duguna da, prezioaren inguruan ere nola baiteko hausnarketa egon behar dela, guztu ez ajustatu behar da pixka bat prezioaren konzeptu hori edo prezioaren balioa azken apur bat gizarte osoari nola baitere ba, produktu hau eskuragarri emateko. Eta zentzu horretan uste duguna da, horretan ba, bueno, ba, transparentzia ezinbesteko da, ez? Eta kasu honetan, ba, bueno, esnetik operatibarekin egin dugu ekimen hau, prinsipioz hor bertan markatzen dira ere, bai, baserretan ze presio jasotzen duten, eraldatzen ze kostatzen da, banatzen ze kostatzen da. Eta horrekin adierazi nahi dena da, bai, aldi berean, produzioa bera ere kontrolatu beharko da. Produzioa kontrolatu behar da, bereziki eredu intensiboan eta nolabait ere produzioa kontrolatu barik, gero eta gehiago produzitzera bultzatzen dutelako eta gainera kanpoko elikagaien menpekotasuna sortzen dutelako, ba, kasu honetan, ba, gure ardiak edo ardiak elikatzen dut. Orduan, gure ustez, reflexioak egiturazkoa dira, sakon eta pixka bat nahi genduna da, bon, hori pixka soluzionatu dira pedagogiko bat. Ez? Gaur azpimarratzekoa da, hemen Arriagatik aparte, Bilbon egin dugula bai, Deustun eta baita Errekalden, beti jente egizkatu dugu, beste eusotara zua joan barzari eta bar, da, bueno, gaur aproba egin dugu, eta bueno, ikusiko dugu bat, nola ateratzen.